nahi esan, ba, e, esan zidanean parte hartzeko, ba, ore bat izan zan iretzako, ez da hor parte hartzea. E, gero esan zidanean baita ere, anarekin elkartrukatzea elkar egin goen dula baita ere, ba, uste dut e, ba, oso positiboa izan dela, ez da. Bestela ba, oso trinkoa izan da, e, asko ikasi det eta asko eman dit baita. Nin dana jarri dut, eta asko eman ditu. Batzuetan bai erronka bat da, e, denari pertsona guztiak e, ulertu dezaten hor esaten dugun edo esan nahi duguna, ez da. Kasu honetan jendiak bai nahi ditu erantzun ba, zuri edo beltz, edo, garbi e, azaltzea, ez da, eta batzutan ba, esan behar da behitu, ba. Ba, ez da posible, ze horreindik ezakigu. Koronabirusaren kasuan ikusi izan dugu, ez da, lehenengo egunetatik ona zelan aldatu izan diren hainbat gauza. Ez da, nola transmititzen e, asintomatikoen garrantzia eta bar, Eta hori horregaitik ba, zurtzi jokatu behar da beti, ez da. E, eta horrela da zientzia, nik uste dut e, baita ere evidentzia zientifiko guztiak, artikulo zientifiko guztiak, E, naiz eta ondorio batzuetara gehienetan ondorio horiek beti e, usten dute etorkizunerako e, zabalkuntza bat, ez da? Gertatu arte eta kasuak izan arte, eta gaine kasu bakarrian ezin oinarritu orduan, ba, lagin zabala izan arte, ezin godi ondorioak atera katera eta jakize gertatuko den. Aurrik uzpenak egin behar dira, eta eredu matematikoen bitartez eta asko egiten dira. Baina, baina beti ere zuurtzi aurrekin, ez? Jakin gabe. Eta ez da, or, ez da arazorik izan behar ez dakigu orain dit pandemia honetan ikusi izan duguna da ze garrantzia hartu duen e, eredu matematikoak. Orain arte hartzen ez zutenak, ez da nik uste dut pandemia honetan asko e, garrantzi oso handi hartu dutela. Hori. Bai, nik sentitu dut ardura ondila, ba, behar bai. dezulako, e, bueno, jendeak eskatuta daun momentu batian, seguridadia eman, eta nola bai ba, lagundu baretzen eta pixkat e, ba, egoeraren neurria eta ba, gaine zartzeko, ez da, ne, neurri egokian eta jartzea. Uste dut baitere errespetua, baitere errespetua, bai. ba, horra teratzeko, eta bueno, ba, hor badagoela jende asko, agian zu entzuten zaituela, ez da, bai. eta bueno, ba, ematen dozun mesua eta bar, barriak izan behar direla, e, ulerkorrak izan behar direla. Justifikatu behar izan dut, alera herri profesionaletikan, hau apasionantia dela, baina apasionantia horregatik leheno esaten Berriarako it, ingo ezpan nure berdintzait zait, ze horre ongo nintzake, igual, igual, hau nahun bezala, etengabe, Ba, iturri fidegarriak topatzen, ia ze berri da hon. Duela hainbat urte esaten genuen ba, mikroorganismoak bai. oso garrantzitsuak direla, e, mikroorganismoen garrantzi hori eta agian pandemia baten aurrean egongo ginatekela, eta bar, ba, ikusi dugu ailegatu dala herritarrek ere, hobeto betatzen dituztela arauak eta jokabide zurragoak eta egokiagoak hartzen dituztela ondo azaltzen animatzen zaizkie gauzak eta ondo azaltzeko oso oso importantia da ondo ulertzia ematen eh, dituzun jarraibide hoien oinarriak eta orduan ezin badu agintariabeak hori egin, ba ezakik ez daukagu Angela Merkelen informazioa, da, edo ba orduan komunikazioko arduraduna zientzialari jaibalimba da bermatuko duzu alderdi hori e, nik uste dut ba, apirilera arte iaia eskututa egon dira, ezta Eta hori ba, populazioaren zako, o sea, zako, da, bueno, ba, aber, baina ni jakin nahi dut, ez da nori galdetzen dio, nork esaten dit gauza, argiak. Eta ze gauza argiak esan behar dira, nola jokatu zerregin, ez dakiz eta guzti hori, ez aie, azieran ez aie eman. Ze gero ezin dena eskatu portaera batzuk, zuk ez badituzuk e, arau eta jarri bide egokiak eta koherentiak eman. Eta, eta mate balima dituzu gaina, larun bat batean, aztelenetik aurrera martxan jartzeko, ez izu denboraik ematen, ez da prestatzeko zure, zure bizitza, zure bizimo du aldatzeko eskatzen nahi zeizu. Eh? Bueno, ez larun batean, batzuetan izan da igande gauean. Bueno, bai, <laughs> igande azken gauean, momentuan. Azken momentuan eta aurrengo egunean ja sartzen ziren neurri batzu. Eta baina interpretazio eta orduan... subjetibo ez hainbeste e, e, e zirkitu, dituztenak, ez ez, izan behar dute garbiak, argiak eta arrazoituak. Inork ez zuen espero horrelako bai. magnitude bat izango zuen ikonek, ez da, eta orduan, man dut, horri baitere e, egunez egun aurre egitea zaila da, ez da? Bai, bai. Alegin izugarria egin behar izan da, eta lehentasuna eman zaio e, osasun fizikoari, baina soziala eta batez ere psikologikoa ba, ahaztu egin de, eta bigarrengo dira eta bigarren maila batean gelditu dira behintzat. Bai egia da, badatuak entzuten ditugunean, batzuetan ez du, ah, bueno, ba, atzo baino gutziago daude. Hori, hori, ah, hori, e, inkluso herriak ba, ez da? Pasadan astean baino gutziago daude, baina esaten duzu, bueno, bai egia da, gutziago daude, baina ezke, e, itzela da. Guk ez daukagu inolako arrazo iri, pentsatzeko e, bigarren olatu bat etorriko dan e, urrian, ala etorriko dan ustaien, ba, ba esan dugun bezala, bultzatze balima bali da turismoa, irikitze bali dia atiak, eta adibidez inzidentzia ondileagoa izan duten lekuetako jendeak, guten bali da, ba, aingo gogor jo lekuetara, ba, hor arrisku bat sortzen. Eta hori egia sortzen, usta zergatik, komeni dalako turismoa bultzatzea. Baina egia da, gaitere ere beste alde batetik entzun izan ditugula e, ba, aditu batzuk edo pertsona batzuk aditu moduan esaten, e, bueno, baudan segurazki ez dala egongo kasurik egon. Eta nik entzuten ebanean hori esaten, eba, bueno, baina nola dakite hori. Eta bai, hor mezuetan horregatik uste dut ez dala bukatu lan hau, eh? Ez, ez dala Eta ez dala berandu, ze guen dik. Ze argi dagoena da, olatu hori, berpiste hori alegatzen denean ez dakigu noiz izango dan, argi dago, egongo dire, lakasuak, e, argi dago baita ere, hori argi garbi. Lokalagoak izango dira. Lokalagoak izango dira. E, Azko ikasi da, eta bueno. Eta horrek, ikasketa hori, e, egindogun eskuntza hori nola baita esateko, lagundu behar digu benetan gauzak harin egitera. Komunikabidek lan handia dutela baita. Eta Eta ezagutzia eta ezagutzia, ezagutzia haien egoera prekarioa. Klar, do, eta zer egiten ari diren, eta zer nahi duten, eta guzti hori. Eta danok ikusten duen bezala, jo, zuhiltzaiek, benetan behar dituzte lan baldintza batzuk duinak, bez, ze pentsa, ze lan importanti egiten duten, bagauza bera. Baikertzaiek ere berdituzte dituzte lan baldintza duinak, egiten duten lana, Ba, baita ere da bizitzak salbatzeko. Hau bukatzen denean, bukatuko da noizpait, ezta e, lasaituko gara noizpait, e, ba, behar bada kontrolpean e, izango dugu, ez dogula astu behar, beste mikroorganismo batzuk hor daudela, beste virus batzuk hor daudela. Eta, ba, bueno, ba, pizkabat lehen esan bezala, gogoratu egin behar garela ikasi esan duguna. Ez, da, ez dogula astu behar, eta ba urteetan ez dakigula noiz baita ere ba segurazki hor egongo direla eta gian ailegatuko saigula besteren bat gure gana baita.